sindikatuek eta hainbak komunikabidek egunetan zabaldutako informazioen arabera Eusko Jarlauritzak aurrera doa inona doan trena eraikitzeko helburuan. Izan ere, abiadura handiko trenaren helmuga bakarra diru publikoa zautxarena dirudi. Guztion dirua, krisiaren ondoriak pairatzen dituzten milaka lagunen onurako erabili beharko litzatekeen dirua. Dagoeneko, ez lakuak, ez da oregiren zaiak, ez dakite zertan amaituko den atxeteren aventura. Gogora dezagun, guztiok ordaindu beharreko abentura dela. Eta horresegatik, EH Bildutik obretan ematen diren istripu zein garestitze guztiak salatzen jarraituko dugu. Gauzabiak gertatu dira berriz ere sumar, sumagar, sumarragako tuneleko lanetan. Trenbidearen zati hau proiektuaren eredugarri bihurtu nahi dute, baina kaosaren eta diru zauke, zauketaren eredugarri izateko bidean dago. Azken berriek diote tuneleko obrak gutxienez beste lau hilabetez lusatuko direla gertatu berri diren lurjausien ondorioz. Ez dakigu gainera istripu berri honek langileak arriskuan jarri dituen. Trenbidearen zati honetako metro bakoitzak hogeita bost mila euroko kostua dauka. Horiek dira, herritarrentzat datu eskandalagarriak, eta ez alkatea rasista batek egina aldituen adies, adierazpen faltzuak. Eta badirudi, Ibilbidearen sati hau diru publikoa irentziko duen putxu handia dela. Proiektua osoa bezala, guztira 6 mila milioi euroko kostua izango baitu gero eta gehiago garestitzen ari dela ahaztu gabe. Satio honengatik gainera, salaketa urkestu da lan ikuskaritzan tunelaren azken bosteun metroko tartea erabat geldirit dagoelako. Eta hau gertatzen ari da, osasun sistemako sindikatuek lehen harretan eta ospitaletako oeetan murrizketak egin direla salatu dutenean. Osakidetzak ukatu egin du ala denik, baina benetako datuen berri dugunean onartu beharko, beharko dute. Dagoeneko jakin baitugu ekainetik ustaiera ia bosteu noe murriztu zituztela autonomia erkidegoko ospitaleetan. Gogoratu behar dugu, atxeteren inguruan emandako eskanduluetako bat besterik ez dela hau gainkostu izugarriak, jaurlaritzak babestutako hormigoi lantegi ilegalak, inoiz erabiliko ez dituzten trenbide zatiak, lan baldintzak askarrak, obretan ikuskaritzak beste alde batera begiratzen duela eta barluze bat. Guzti horregatik berriz ere diogu urkujuren gobernuak inora ez doan proiektu zoro hau gelditu behar duela. Horretarako bere alako moratoria ezarrita. Azki da Erirren dirua zautzeari ergelkeria politikoaren monumentua bilakatu den trenean. Bitartean, Euskal gizartearen duintasuna eta eskubideak hamarkada luzeko borrokaren ostean lortutakoak galtzen diren bitartean. Pentsa dezagun noradoan proiektua eta herritarrek erabaki desatela zeregin.